Arratsaldeon, buenas tardes a todos, ongi etorri. Ainhoa Aizpuru, ekonomia sustapena, landa ingurunea eta lurralde oreka diputatua, arratsaldeon, eta Leire Lete, alkatesa andereñoa, arratsaldeon baita zuri ere. Gure bidaia, Gipuzkoako industriaren iraganetik etorkizunera eramaten gaituen bidaia, Bergarara ekarri gaitu. Industriak gure lurralde honetan, Gipuzkoan, pisu eta zeresan handia duelako. Nuestro medio de transporte en este viaje se llama Gipuzkoan Eginak, una serie que pretende recoger la importante historia de nuestra industria a través de sus protagonistas. Esos protagonistas son tres: los lugares, las ideas y las personas. Los lugares son localidades de Guipúzcoa que han sido, son y serán punta de lanza de la industria de nuestro territorio. Las ideas son esos productos e innovaciones que a veces de una forma más popular, otras de un modo más desconocido, han sido exponentes de ese Made in Guipúzcoa que la serie Nuestro Viaje trata de reflejar. Eta nola ez, pertsonak. Gipuzkoan Eginak seriea omenaldi eta sostengu puntu bat izan nahi du gure ekintzaileentzako, gure enpresa gizon naiz emakumeentzako eta gure artean bizi diren, bizi zareten pertsona berritzaileentzako. Izan ere, haien ametsei esker eta lanari esker gure lurralde honen industriaren bihotzak bizirik jarraitzen du eta bihotz horren taupadak gure herri eta hirien ongizatearen motorra dira. El viaje que comenzó en Eibar hace ya un año elige hoy un lugar muy especial para esta escala, Bergara, un lugar que suena a ciencia, a cultura y a evolución. Todo un símbolo de nuestra industria cuya trayectoria ocupa una de las páginas de oro de la evolución del tejido empresarial de Guipúzcoa. Esta serie no tendría sentido sin esa mirada sobre Bergara, un lugar estratégico en nuestra relación con el mundo. Aquí, donde hoy hay personas que siguen proyectando mejoras y avances para las personas, para tener un mundo mejor, para que las cosas funcionen y las personas crezcan, donde cada día se ponen en marcha iniciativas que seguirán escribiendo nuestra historia industrial compartida. Haiengatik, zuengatik, Bergarako bizilagun guztiengatik, geldialdi bat egiten ari gara gaur Gipuzkoan Eginak seriaren bidaia honetan. Gaurko protagonistak ezagutu aurretik, disfrutatu dezagun bidaiaz. Zuekin, Gipuzkoan Eginak, Bergara. Uxue Garin Balda dut izena eta zorionekoa naiz Gipuzkoako herririk bikainenetako batean jaio nintzela. Nire herriaren izena Bergara da, eta nirekin batera bazatozte erakutsuko dizuet. Herri berezi hau duela hainbat mende sortu zenez geroztik, gertaera garrantzitsuen topagunea izan da etenik gabe. Zalantzari gabe ezaguna egingo zaizue Elhuyar izena. Oso ezaguna da gure artean. Nork ez du erabili Elhuyar izegia? Azken batean, kultura eta jakituriaren ispilu da, eta ez da gutxiagorako. Elhuyar anaien izena baita, wolframioa aurkitu zutenena. Eta lehen aldiz, hementxe isolatzea lortu zuten, Bergaran, Errege Mentegiko laborategian. Euskal Herriak bere historia osoan zientziari egindako ekarpenik handiena. Wolframioa elementuen taula periodikoan ageri da, eta aurkikuntza horrek nazioarteko ospe eman zion Bergarari. Nork daki, agian horregatik atera naiz hain ikasle fina. Naiz eta beste gauza asko ere egiten ditudan. Izan ere, saskibaloia asko gustatzen baitzait, ikaragarri. Baina ez gara industriatik eta zientziatik bakarrik bizi. Bergarak beste hainbat gauza ere baditu, hala nola erregeinoak eta tostoiak. Vitoria Nacho, San Martín,
Eta jakina, baita Bergarako urdina, gure herriaren beste bereizgarri bat. Urdin paregabe hau hemen bakarrik lortzen zuten, eta gaur egun ere erabiltzen jarraitzen dugu. Tarteka, ezagutuko duzue, jakina, nahiz eta historia hori beste batean kontatuko dugun. Iruditzen baitzait, oraindik ezagutzen ez ditudan gauza asko daudela. Eta horiek guztiak, Bergarako industrian barrena egingo dudan bidaia zoragarri batean ezagutzen saiatuko naiz. Ander Aranburu ezagutzera noa, Bergarako enpresen artean betidanik ezagutu dugun klasiko baten zuzendari nagusia. Badakit, zapatak ikoizten hasi zirela, baina auskalo sortan dabiltzan orain. Bueno, en la Azpur básicamente nos dedicamos a diseñar y fabricar máquinas y herramientas y luego las comercializamos por todo el mundo. Para mí el haber asumido la dirección general de la Azpur es un reto que asumo con mucha ilusión y estoy convencido que con el equipo que tenemos en la empresa, en la organización, pues bueno, es un reto que vamos a sacar adelante. Bueno, la Azpur empezó hace 100 años haciendo zapatos y pues bueno, tuvo que evolucionar y en estos momentos estamos trabajando con clientes que son clientes multinacionales de primer nivel. Trabajamos para Volkswagen, trabajamos para Daimler, trabajamos para Ford. Para poder llegar a poder trabajar con este tipo de empresas, pues hemos tenido que ir innovando, evolucionando, saliendo de Bergara a ofrecer nuestros productos. Por lo tanto, bueno, dentro de nuestro ADN la innovación y la investigación está en el día a día de lo que hacemos. Bueno, Bergara es una empresa con una trayectoria, con una historia industrial potente. Y ese trabajo que han hecho las personas que han estado liderando las empresas y que han trabajado en ellas los años anteriores a nosotros, pues bueno, han dejado pozo, yo creo, y es algo que hemos vivido las generaciones que ahora estamos asumiendo el liderazgo de las empresas que siguen vivas en Bergara. Muchas veces los propios bergareses no conocemos esa historia y nos tienen que venir de fuera a contarnos lo rica que es. Hemos sido pioneros en investigación, hemos sido pioneros en proyectos industriales. Culturalmente también es una población que tiene mucha actividad. Insisto, creo que muchas veces desde dentro no valoramos todo lo que tenemos en Bergara. Yo creo que en el País Vasco hay un estilo industrial y en particular en Guipúzcoa todavía está más arraigado. El industrial guipuzcoano tiene unas características que lo cualifican o que lo definen y Bergara es ejemplo de ello. Al final las empresas tienen un compromiso social con el pueblo en el que están implantadas y la Azpur es un ejemplo de ella. Siempre que se pueda, pues estamos intentando participar con las actividades del pueblo e intentando generar riqueza y puestos de trabajo. Para la Azpur, el trabajar, el conocer y el desarrollar nueva tecnología no es que ha sido necesario, es que ha sido vital. Si no lo hiciéramos, hoy no estaríamos aquí. Al final competimos en un mundo global, exportamos el 90% de nuestra facturación, necesitamos estar a la vanguardia de todo lo que son nuevas aplicaciones y tecnología, por lo tanto, no concebimos la Azpur sin estar constantemente desarrollando nueva tecnología, conociendo nuevos procesos, intentando probar nuevas formas de hacer las cosas. Es nuestro ADN. A mí me gustaría que gente de las instituciones nos visitase particularmente a las empresas para que vivieran en primera persona cuál es la realidad, cuáles son los problemas y qué necesidades tenemos. Y estoy seguro que si fuese así, pues nos podrían ayudar de una manera más directa. Bueno, creo que todos tenemos un reto importante en Bergara, sean las empresas que seguimos, instituciones y el resto de actores sociales que hay en el pueblo. Tenemos que de alguna manera de nuevo volver a traer empresas externas o generar emprendimiento para que vuelva a florecer esa actividad industrial que históricamente hemos tenido. Creo que hay mimbres, creo que nos pueden ayudar, por lo tanto lo que hace falta es ponerse a trabajar. Hemengo zenbat enpresek lortuko ote zuten arrakasta mundu osoan? Orain, errepidetik sarritan ikusi duan enpresa handi bat bisitatzera noa. Nire ustez, zer kontatu asko edukiko du, pertsonen bizitza hobetzarekin loturiko gauzak ziurrenik. Bertan, Javier Rodríguez-Zolarekin hitz egingo dut. Adom da ingenieritza bat,
nun soluzioak garatzen ditugu ezgaitasun duten personentzako, batez ere gurpil aulkian dijoazten personentzako. Oraintxe gaude Adomeko demostradorean erreka barruan. Nun jendea ezgaitasun duten pertsonak edo gurpil aulkian dijoan pertsonak etorri daitezke probatzea guk egiten ditugun soluzio guztiak. Ikerketa asko esaten dute gero eta jende gehiago egongo da egoera horretan. Hori hola bada, industriak ikusi behar du aukera bat bezala egoera hau. Orain dela 13 urte sortu genuen enpresa txiki bat eta helburu berdinarekin eta hasi ginen erabiltzen errekaren motorrak eta errekaren automatizazioak. Eta hortik sortu zen harreman berezia eta denborarekin hasi ginen estutzen harreman hori eta orain gaude jada errekaren barruan. Gipuzkoarrok izango ez bagina, proiektu hau bukatu egingo zen denda bat bezala. Eta orain gaude hemen Gipuzkoan fabrika baten barruan gauzak fabrikatzen. Orduan bai, hor erakartzen du desberdintasun bat bai, pesatzen du baietz. Agian ez naiz izango politikamente korrekto gaur esaten duten bezala, baina Gipuzkoak oraintxe bertan bultzatu behar du derrigorrez ze dirua jasotzen duen familia batek bere etxea egokitzapen lana egin behar dutenean. Europan begiratzen badegu, oraindik daukagu hobetzeko pauso bat. Bueno, bai hemen Bergaran gaudenez, jende artean dago kultura bat, nun badakite beti zertaz hitz egiten ari garen, prozesuak, fabrikazioak, eta beti lortzen duzu ze irizpide oso balioagarriak. Eta ustete Bergaran bai sortzen dira kalitatezko oportunitateak eta bai, dudari gabe. Gure erronka nagusia da handitu eta garatu egiten ari garena. Teknikoki baino iritsi behar gea leku berrietara. Herri desberdinetara, sektore desberdinetara. Hori da guk aurrean daukagun erronka nagusiena. Ikaragarri estimatzen ditut mundua hobetzen saiatzen diren pertsonak. Azkenik, TTT bisitatuko dut. Gure artean beste klasiko bat, Xabier Berasategirekin eta Imanol Larrañagarekin dut hitzordua. Eta uste dut gauza asko dakitela industriari buruz eta Bergarari buruz. TTT da gaur egun enpresa bat tratamentu termikoak eta azal tratamentuak egiten duena gure bezeroendako. Temple revenido, karbonitrurau zementau, nitrurazioa, utzan egiten ditugun tratamentuak, pieza bialtzen dituzte galtzailu batzuekin eta guk ematen diogu karakteristika mekanika batzuk. Bueno, gure misioa da gure bezeroak zelabait pozik mantentzea eta baita ere gure responsabilitate soziala personakiko, baita ere gizartekiko eta ingurumenen ere responsableak izan behar gara. Gu hasi ginen hemen 1961. Gure aurrekoak, gure gurasoak tarte. Eta teknologi gutxi egiten genuen hemen, tratamentu mailan. Baina gero joan ginen pentsatzen estrategikoki teknologi gehiago behar genituela enpresa bezala hasteko. Dudarik gabe, Gipuzkoan era bat daukagu gauzak egiteko desberdin egiten gaituena. Berritzaileak izan geha beti. Eta baita ere, gustatzen zaigu elkarlanean gauzak egitea. Auzolana hor dago, kooperatibako hor daude, beraz nik uste bai gehala bereziak gauzak egiten Gipuzkoan. Mundu global hontan eta guretzako industria bezala, enpresa bezala, gure erronka da lehiakortasuna. Lehiakorrak izan behar gera
merkatuan aktore mantentzeko izaten. Bestela merkatuak alde batera utziko gaitu. Pasatu behar gea eskulan batetik lan kognitibo batera, eta pertsonak egin behar duena da bere buruarekin gehiago lan egin, lortzeko automatizazioak, berrikuntzak eta bar. Horrela, izateko lehiakorrago. Historia laguntzen gaitu, beti izan du gea herrialde bat industriari lotuta, importantea da industria haztea, industria laguntzea, enpresarioak imagina edo irudi hobeagoa eukitzea, ekintzaile gehiago eukitzeko eta berritzaile izateko. Enpresariaren irudia ez da ona. Bakardadea sentitzen da. Gizarteak pentsatzen dut ez duela ikusten irudi hori on bezala. Pentsatzen dut baita ere aldatzen ari dela eta hola behar du izan. Enpresa egoteko enpresariak egon behar dira. Hortaz, gaineran ikuste dut Gipuzkoako enpresak txikia dira orokorrean eta baita ere enpresaria txikia gara, ez gara multinazionalak. Orduan badaukagu hurbiltasuna gure langileekin, baita ere herri berberan bizi gea, erosketak denda berdinetan egiten ditugu, badago beste hurbiltasun bat. Baina egia da, irudi hori hobetzen jun behar dela eta nik uste dut bidea badagoela hortarako bai. Prestatu egin behar ditugu gure gazteak industrian segitzeko. Zaten nik uste dut lanpostuak eta finkatzen duen sektore importantiena industria dela. Turismo azken finean da, mugitzen da alde batetik bestera, ez da hain finkoa industria bezala. Eta nik uste dut industria potente bat eduki behar dugula Gipuzkoan. Nik uste dut bakoitza daukala badakila bestekiko importantzia. Erakundeak ondo bizia nahi du, nik uste dut enpresak asko egiten dutela arlo hortan, eta nik uste dut dano dakigula biok importanteak gerala. Erakundeak badaki industriari gabe, bizi hau ezingo zela mantendu. Nik uste dut kanpoan bertan baino baloratuago garela. Baina hori beti gertatzen da. Bergaran barrena egindako bidaia hau, berez, denboran barrena egindako bidaia izan da. Nire herriari buruz, edo bestela esan da, nire buruari buruz gehiago jakiteko jakin mina piztu didana. Sentitu dut, are ikusi ezin batek dena lotuta duela. Eta gaur egun gertatzen den guztia, aurreko guztiarekin lotura estua duela. Gure jaiak, halako arkitektura berezia, ezagutza eta zientziarekin dugun harremana. Dena, gaur egun garena izateko etengabe aurrera egin zuten pertsona ausarten emaitza da. Eta uste dut, oraindik ere, puntu estrategikoa izaten jarraitzen dugula. Harro nago, mundu hobea eta atseginagoa sortzeko gaitasuna duten pertsonak ikusten ditudalako nire inguru. Beti mundua konkistatzeko prest daudenak. Eta aurrera jarraitu aurretik zuzenketa bat egin nahi nuen eta barkamena eskatu Elena Alete, Leire esan dut, barkatu Elena Alete, Bergarako alkateza. Eta orain ezagutu ditzagun bidai honen protagonistak, gure ikasle bergararrarekin hasiko gara, gure bidaia gidatu duen lagunarekin. Txalo bat, mesedez, Uxue Garin Baldarentzat, eta berarekin batera ongi etorria eman nahi diegu beste protagonistei ere, Miguel eta Jone Lazpiur, Xavier Berastegi eta Imanol Larrañaga eta Javier Odriozola, mesedez gerturatu zaitezte, aurrera, etxean zaudete, eseri,
nahi dezun lekuan. Arratsaldeon, kaixo Jone. Arratsaldeon, Miguel. Nahi dezun lekuan, zuk erabaki. Oso ondo, zuek gora, arratsaldeon, kaixo Javier. Ni hemen iskinan jarriko naiz. Uxue, mikrofona utziko dizut, eta hasiko gara. Zurekin jarriko naiz hementxe, bai? Bueno, Uxue, nola sentitu zara dokumental honen protagonista, gure gidaria izan zara, hemen Bergaran zehar egin dugun bidai honetan, esaiguzu. Ondo. Esperientzia bat izan da, ez? Aktoresa bezala ere pixkat egin dezu. Bai. Eta, pentsatzen nuen horrela izango zala? Ez, pentsatut gogorrago izango zala. Gogorragoa izango zala. Ez esan hori oso altu. Ja. Bueno, eta Bergarako industriari buruz zenuen ikuspegia aldatu eginda. Ez dakit zerbait berezia topatu duzu ezagutzen ez zenuena edo arreta deitu dizuna? Azkenean produktu baten atzatik dagoela kristonan pilua. Eta hori, gehien bat hori. Gehien bat hori, ez? Zenbat lan dagoen guzi horren atzean, ez da? Bai. Zeo zerrola esperientzia hau bizita gero, zure etorkizunerako, zure ikasketetarako, edo zeo zer argitu dizu? Bueno, zeo ze, baina... Saskibaloian oso nazeala ikusi deu, baina... Bueno, bai. Bai? Nahiago dezu hitz egiten ez jarraitzea, ez da? Bai. Txalo bero bat, Uxuerentzat oso lan polita egin du, oso gidalagun berezia izan dugu. En el vídeo hemos escuchado las palabras de Ander Aramburu, actual director general de Laspure, una de las empresas más representativas de Bergara, un símbolo de un siglo de trayectoria industrial que todavía hoy hace hablar de Bergara en el mundo entero. Tenemos con nosotros a una de las personas, bueno, a dos, pero sobre todo a una, que mejor conocen esa historia industrial, no solo la de su empresa, sino también la de todo un pueblo. Miguel Laspure, arratsaldeon, y su hija Jone Laspure. Bueno, zer moduz ikusi dezue Ander, hola pixkat izotza hausten joateko? Bueno, bai. Barkatuko ez da zue. Lasai, gizona. Hemen nahi pixka bat larri xamar. Batzutan ez dut ondo entzuten. Ni lehenengo hasi baino lehen, sorpresa handi bat izan da niretako, hau neska hau, lan hori jaben neska hori ezagutzia, txikontxe konturatu naiz, gure Jorge Garinen alabia dala. Uxu ez da. Eta ez neoan pentsatzen nolako sorpresaik eruatek. Zorionak danoi, Jorge, zoriona familizia nahi, eta zuri, Uxue zelako ondo induzun lan hori. Bueno, zela ikusten duten aldaketia. Nik ikusten dut sentido normalian, natural. Zer txikia guk edade batzu bauzku, edade bauku, baina ere nahi haustin. Eta neuk, nik aurra baunio 4 urte zarraua, keixia 4 urte, ez da, 4 urte gutxi gora bera. Eta bai, gure haitxea hil jakunian, arekin lanien genden, eta geuk hartu ginoan enpresian kargua, eta, bueno, aurrera, etara du, bintzat oinartian. Eta horri beste aurrera bide bat emoteko, zerbaitin biherra zegoan, eta, bueno, pentsau du beste negozio baten zabilene Ander, baina, bueno, aldaketa hori itxia, eta nik usten dut ondo doiala, nik ez daukat, bapeke jaike, eta espero dut oso onerako izango dala enpresan, eta gauza erronka asko aurrera etaratzeko gauza izango gola. Ziur naiz horrekin. Miguel, zure aitonak Gipuzkoako industriaren historian bere orrialde propioa du, bera da zuen guztien aitzindaria. Zer uste duzu esango lukeela zure aitonak burua altxatuko balu? Hombre, nik usten dut posa hundi bat eruango lukeela, zetxik gure aitonak zapatak eitzen, onjala 104 urte, 1914 urtean, garai hartako dato asko estare, baina batzu pai, eta hor diputazioa garai hartan inzeban liburuska bat, liburu handi bat, eta herri
ze ekonomia ero ze karakteristika zeuzkan herri horre jartzeitzu. Eta bergan azaltzen da, azaltzen da algodoneria, azaltzen da zerrajeria, azaltzen die olako enpresa batzuk, baina azaltzen da Jose Lazpiurri konpainia zapatak eitzen 1125 launekin eta 70.000 pare zapatu itxezitzuan urtien. Eta orduan, areke beren izate horretan, erdeaz izango litzake, enmascaraba su verdadera vocación a la mecánica. Bera esan mekanikua. Bera basarri txarbazan, baina, basarrian jaiua, baina haitxak estudizuak emonsotzan, eta enpresa bateko gerente izeten, eta huesaba izetera lortu zeban, eta oso personaje interesantia, fotografua garai hartan, fotografua aficionaua, eta radixua pentsituen berak da bere lagun batek, da pentsezu gizaldi horren hasieran bergan etxe batetik bestera izketan erotezien, orduan radixuekin. Osea, berak afizio onditza zeukan, da ikusi bale goin ze lanetan gabizen, seguru asko ikararriko posa eruen zeban. Jone, eta gaur arte, borrokatzeari eta lan egiteari utzi ez dion familia enpresa baten laugarren belaunaldia zara. Nola bizi duzu ohore eta erresponsabilitate hori, Jone? Ohore handiz eta responsabilitate handiz. Handiz, ezta? Bai, egisa esan, laugarren belaunaldiaga eta horrek bere bentajak eta ez horren beste, ze azkenian, Miguel eta nire aurrekoen nivela mantentzia ez da erreza izango. Ez da erreza. Egun urte baino gehiago urte asko dira, Lazpiur oso bizipen ezberdinetatik pasa da, gerrate bat, garaionak, krisi garaiak, mundura irekitzea, etengabeko egokitze teknologikoa. Oso bizipen ezberdinak dituzue bai batak eta baita besteak ere. Nola ikusten duzue etorkizuna? Zeintzuk nola baita esatearren dira amankomunean dituzuen puntuak, Jone? Nik uste dut, amankomunean bi hiru punto printzipal dauzkagula eta azkenian, bai nire aitak, osabak, horti dabil, osaba, eta aitonak eta erakutsi diguten gogor lan egiten dela. Ilusioarkin beti, eta egiten duzuna maitasun handiz egiten. Eta nik uste dut puntu horiek oso barrenatuta dauzkagu, eta horrek ematen digu egunero indarra aurrera jarraitzeko, eta dauzkagun erronka berri, zail eta handi horiei aurre egiteko. Miguel, zure esperientzia kontutan hartuta, nola ikusten duzu industriaren etorkizuna? Bai Bergaran, baita Gipuzkoan, zuk ez duzu berriz ere punta-puntakoa izatea? Ni hor baikorra naiz. Bai? Bai, eta oso baikorra labe. Nik usten dut, herri honek, provintzia honek, lurralde honek, esperientzia dauka, da bere berezitasun bat dauka. Gipuzkoarra ez da bardina. Oso berezia, baina oso biherginak. Oso baloriak ondo zaindu ditugun jendia. Eta orduan, Gipuzkoarrak ilusioekin lan haitzen dugu, erozein toketxan. Erozein gauza hartu eta baloria etaratze jauarik. Da, nik usten dut hor baikorra naiz. Hombre, ez da lan erreza izango, eta niretako oso importantia, hori hartu eman horri, ze administrazioak, gure autoridariak, gure agintariak, eta enpresak eta enpresa jendia hor batera lana itxia izango da, lehen behizen da hemendik aurrera behola izango da garrantzia hundixia eukiko da horrek. Pentsatzen duzu sustraiak ondo errotuta daudela, ez da? Bai, nik uste dut gauza bat esango nuke. Krisisak gauza txarrasko ekartzeitzu, baina bai onape. Eta bat izen da, krisis honek ekarri dozkuna, kanpora urtetzen ikasi du. Euskaldunak beti izango saltzaile txarrak, onak eitzen onak, saltzen txarrak. Eta
hori ikastia komeniakun da etxaku geizki etorri. Bueno, hor geratzen da, azkeneko galdera zuri luzatuko dizut, Jone. Zuen puntu indartsunetako bat da beti etengabeko berrikuntza prozesu batetan zaudetela sartuta, baina baita ere zuzendaritza postuetan emakumeak jartzea. Uste duzu hau dela industria munduko etenik gabeko gaietako bat? Emakume gutxi ikusten ditugu hemen. Gutxi gara, gero eta gehiago hori begisa da, baina nik uste dut hor berdintasun eta emakumearen lan arloan oraindikan lan asko daukagula egiteko. Bagabiltza, poliki-poliki, baina nik uste dut, eta esperantza daukat usuen moduko neska gaztiak animatzeko zuzendaritzako postuetan eta horrelako lanetan aritzeko. Hala izan dadila. Ez dakit, Miguel, zeo zer gehiago gehitu nahi dezun, amaitu aurretik. Bueno, ez nik usten dute, izkitan azte maldin baga guztirako dugu, baina beste ibela enbiako txau. Beste ere utziko diegu. Bat, txalo handita, bero bat, Jone eta Miguel Azpiurrentzat. Arratsaldeon. Javierrekin jarraituko dut. Javier, arratsaldeon. Txaldeon. Atxaldeon. Bueno, izotza pixkatuz hausteko, ze musikusi dezu zure burua bideoan? Hobe, galdetzen badiazu, ze musikusi dut nire, nola ikusi dut erreka edo adom, ez? Nik, hau galdetzeko esan diat, zerbaitegatik izango da. Ez dut, erantzungo hori, ba. Ez dezu erantzungo, oso ondo. Hori ez, baina bai, esango izut oso arronago ikusi detela gure erakusle berrila, demostradore berrila, eta ez gaitatzun bada, kasunean beti dago preokupazio bat, ze teknologia erosterakoan beti jendia pensatzen ari dia, baliogarri izango den geho etxean jartzerako, eta pena merezi duen. Guko lako erakusleek edo demostradoreak badegu bat Bergaran, eta oso pozik gaude, oain berrik, baina ez dakagu berrik, ez dakagu bakarrik hemen Bergaran, badaukagu Kanariasen, Madrilen, Valentzin, Bartzelonan, Andaluzian, leku askotan. Bai, eta badakigu hortik ateratzea aberastasuna eta salmentak eta uste zerbitzu ederra da, ez gaitasun duten personentzako. Eta bain oso laizter iparralden beste bat jarriko dugu. Bueno, azten aizeate etengabe, ezta? Oso enpresa berritzailea da zuena, produktuaren eta zerbitzuaren ikuspuntutik, eskaintzen duzuena oso pertsonalizatua baita, ez da? Bai, karo, gu bi negozio desberdin dakagu, etxe juten geha, eta gero baitare ospitaletan eta olako goitzetan baitare gure instalakuntzak egiten ditugu. Etxe batera juten garenean, karo, oso kasu desberdina daude. Egia da, gure zerbitzua dago lotuta a personas que hayan adquirido la discapacidad antes del deterioro natural de la edad. Es decir, esclerosis múltiples, lesiones medulares, accidentes de tráfico. Eta hor bakoitza da mundu bat, aurrekontu bat, etxe desberdina, tejido edo familia desberdina, eta ez gaitazun desberdina. Eta hor gu sartzen gara, ingenierua gea, eta ondo ezagutzen dugu gure lana, eta nola elkartu teknologia guzti horiek, bakoitza bizitzea al máximo de sus posibilidades reales. Oaintxe bertan ez gaitasun duten pertsonak normalean asko bizi dira muy por debajo de sus posibilidades reales. Eta, bueno, gure soluzioekin hori aldatzen da, zeharo aldatzen da. Bidean ikusi dugu eta orain aipatu duzu, antzematen da oso arro zaudela zure aktibitatearen lan sozialarekin, ez da, Javier? Egia da, aktibitate guztiak bezala, hauek esan duten bezala, gogorra da, baino dakagu sorte bat, adibidez juten zarenean etxe batera, eta hor ikusten duzu bukatzerakon hor bizitza aldatu dezula, horrek ematen dizu indar asko, jarraitzeko.
Hori dudari gabe. Dudari gabe, ez. Dudari Motorra da gabe. azkenian, ez? Bai, oso zailaka, ni aldatzeko sektorez. Hori oso gustokoa deto hori, eta bai, jendearen gana jun, eta hor dauden problema normalian larri batekin, soluzio bat ematea, hori erakartzen zaitu. Erronka handia da zuentzat, eta hori lortzea ere satisfazioa handia. Bai, dudari gabe. Nik beti esaten deten bezala, soy ingeniero de letras. Osa, ni ingenieroa naiz, baino ja, jendearekin beste urteak harremana izaten, aldatu indet pizkat txipa. Gaur egun industrialek lan egin beharreko arlo guztien berri dutela uste duzu? Aipatu duzu bideoan. Esan berriro, barkatu? Gaur egun industrialek lan egiteko beharreko arlo guztien berri dutela uste duzu? Hemen anpuntatu indet ikusi dut, imaginatzen nolako erantzunen edo galdera. Bai, eta justo burura etorri zait Arizmendiarretaren esaldi bat nun apuntatu indet. El presente, por espléndido que fuera, lleva la huella de su caducidad en la medida que se desliga del futuro. Eta zu jendearekin hitz egiten desunean, beti jende guztiak daude gauza berrik egiten. Edo sektore berri batea sartu nahi dute, edo merkatu berri batea sartu nahi dute. Oso nire inguruan oso jende gutxi ari da egiten beti gauza berdina. Oso jende gutxi. Nire azkeneko galdera, hau izanen da. Zure enpresak ere aurrera egin du, errekarekin, ibilbide luzea duen Bergarako beste enpresa batekin, kolaboratzeari esker. Enpresen arteko kolaborazioa ezinbestekoa izango dela etorkizunera begira uste duzu, Javier? Claro, eske gure berez gu errekako gea. Orduan, ni hasi nintzen aktibidade honek emain dela 14 urte, eta errekarekin aurkitu nintzenean bai nire ikusenun zala aukera oso polita nik buruan nituen ide guztiak benetan bultzatzeko. Hori da ikuspuntu bat, baino hola etxan esaten nun bezala, segatik ez jarri en los hombros de un gigante. Askoz gehiago ikusteko. Eta, hori errekarekin oso eskertuta nago, eta ikusi nun. Eta gaina, ez dakit hemen ea diran guztiak Bergarakok, ni naiz Donostiarra, Donostia bakarrak, eta hor beti sortzen diatira birak, fabrikan beti humore honean, Eta ni kuriosidadea neukan beti entzunda. Gaur ez bakarra, Beti kuriosidadea neukan, ni Donostiarra izan da, beti entzunda, la provincia. Bai, egia. Eta ezagutu nahi nun. Eta ezagututa gero? Ezagututa gero? Pues beti esaten dien nire lagunei, a ver, tanto aster da, ni tanto rollo, baina benetan juntzeate Bergarara, hola, ezagutzea pixkat. Egia da. No, oso eskertuta nago, eta jendea, eta oso ondo. Gustora. Ez dakizio zer gehiago gehitu nahi dezun gure solasaldiari amaiera emateko, Javier, aukera duzu orain. Zeo ze celebre izan behar du, ez? Bueno, nahi dezuna. Ez dut aurkitzen, eskerrik asko ona gonbidateatikan, eta jazta. Eskerrik asko zuri eta egiten duzuen lan horrengatik, txalo bero hau, Adon Erreka eta Javierrentzat. Eta orain bai, Xavier eta Imanol. Xavier Berasategi, Imanol Larrañaga, TTT taldea. Bueno, galdera bera ingo izuet, ze musikusi duzue zuen burua bideoan. Orain bezala, urduri. Urduri. Eta, aktore nahiko eskaxa. Nik nahiko ondo ikusi zaituzte, egia esan behar baldin baizuet. Bai, oso ondo, danak, orokorrean, oso ondo.
beida, nik ikusi naiz, nik konturatu naiz, nik pentsatzen nuen baino nire aitza izanan antza gehiago daukatela. Ikustezu? Bai, benetan. Hortarako balio dute esperientzia hauek ere, ez? Ikusteko... Bueno, guazen harira ordu. Zuek ere ekintzaile talde batek sortutako enpresa baten ondorengoak zarete, esan duzuen bezala, ekintzaile hauen artean zuen gurasoak zeudela kontutan hartuta, esan daiteke industria zainetan, odolean, daramazuela? Niretzat, urrengoa zuretzat. Guazen, Manol. Nik uste dut, Xabier naiz ni. Ai, Xabier, izenekin gaur barkatu, Xabier, aurrea. Nik uste dut alaxe dela, nik uste dut bai Manol eta bai hortartian daudenak ere ondo dakixela, beti talerra, eta jaixo ginenetik, talerra, eta laguntzera, eta aitzakin, eta ze dao, eta zer ez dao, eta hori isa arnastu dezu, ez? Jaiotzetik izan du. Bigarren belaunaldi xan gaude, bai gu bigarren guagea, baina baita ere beste hirugarrengo baten hasi daia. Eta nik uste dut hori, bai, jaiotzetik da. Etzen duten beste irten biderik, ez da? Ez, egia esan. Eta nahi ez da, ez? Bueno, ez da. Hor utziko deu. Ez da. Bueno, Imanol hau bai zutzako, bai? Ja pixkate, narbiloak alde batea utziko ditugu. Oazen area. Zuek ere, erakunde baten barnean dagoen talde bat zarete, eta erabakiak hartzeko denen arteko adostasuna lortu beharra duzue gauza zaila askotan. Ikuspuntua zabaltzeko eta hazteko estrategia bat dela uste duzue? Bueno, gu beti hitz egiten dugu gure artean erabakiak hartzeko. Eta normalean adostasun batekin hartzen ditugu. Normalean beti gaude, bueno, gure... Irikiak, ez? Bai, irikiak gara, eta, bueno, azkenian erabakia danon artean hartzen dugu. Eta ez dugu behar inposatzia. Normalian adostasun bateara helagatzen gara. Onda berdinean zaudete danak, ez da? Bai. Bai? Bueno, batzutan, beti gertatzen da, baina, bueno... Bueno, bestela ere aspergarria izango litzateke, ez? Baita. Eta gainera, iritsi ezberdinak, bueno, ongi etorriak izaten dira, danok igual pentsatzen bali badugu, igual... Askotan hortik datoz ideia hoberenak, ez? Bai. Gazteak zarete, oraindik, uste... Gara. Uste duzuek gizartea, industriak, gure ekonomian eta gizartearen garapenean duen pisuaz eta garrantziaz jabetzen dala. Igual hemen Bergaran, industriain errotuta dagoen leku batean, bueno, igual hori jendea jabetzen da, baina orokorrean, Gipuzkoan, alegia, gizartea jabetzen da industriak duen, esan dugun hori, pisuaz eta garrantzi hortaz. Xabier. Niretzako. Venga, bai, arrazoia daukazu, nik uste baiara oso industria bertan daola, ez da, eta nik uste dut baiet, ez da, bueno, beti dago horre orain turismoa gora doiala, eta zerbitzuak baita ere. Nik uste dut bai, konturatzen gehala, behar duela izan, baita ere oreka bat, eta industria ere, bestien hainean hasi egin behar dela. Oreka hori ez galtzeko, ez da? Pentsatzen du beste sektoreak ondo daudela, baino oinarrituta industria potente baten, ez da? Oreka ezinbestekoa ikustez. Bai, hastea ondo dago, baino ez bata bestia jaten, baizik eta oreka bat egin eta gehiago egiteko. Bide lagun izanez, ez da? Hori da, gehiago batzeko azkenian. Uste dut enpresaren ere parte hartzen duzuela, azken finean indarrak batzeko beste modu bat ere dena, kontatuko diguzu zertan datzan, Xabier? Bai, bueno, enpresari da ekimen bat, bueno, gea azken batian talde bat, enpresario, pertsona talde bat, nik uste orain 20 enpresa gaudela, bergarakuak, baita ere, bueno, agenteak ditugu bultzatzaile bezala, bai mankomunidadia, koldo hortikan dabil, baita ere
oso importantia dana elementala, eskolia, betiko Bergarako ez dakizen bat urte dauzkan eskolian Josu, Josun eta gurekin baita ere egoten dira, eta gero daukagu udalaren babesa baita ere. Orduan, guretzat helburua da, Bergara, lehen historian badakigu, enpresa haundixenak itxi egin ziren bere garaian, eta ikusean kezka bat zegoen bere momentuan, zer izango etezan, Bergara eta bere industriarekiko ez. Ordua, ekimen hau sortu zen, eta helburu printzipala da, enpresen alde egitea eta industriaren alde egitea Bergaran, enpresai laguntzea handiagoak izaten, internazionalizagoak izaten, lehiakorragoak izaten, zertarako, aurre egiteko eta proiektu berriak sortzeko, bai, enpresa bakoitzean, edo baita ere, enpresa biren elkartasunean, edo sinergia horiek aprobetxatu, eta azkenian, gizarte bezala, ulertzen duelako aberatzagoak izateko baita ere. Taldean lan egitea ezinbestekoa da. Bai, noski baietz, eta helburuak adosten baldin baditzugu, elkarlanean urrutiago joango gara, segurenik baietz. Bueno, solasaldia oneraino iritsi da, ez dakit zeo zer gehiago gehitu nahi dezuen, Miguel, Jone, Javier, Imanol, Uxue, ez? Bai, gustora geratu zeate, bai? Bai? Orduan ezer gehiago ez? Zakit mezuren bat edo eskerrak eman zuen langilei, adibidez? Bai, noski baietz. Eta nik esango nuke behar bada gauza bat gaztientzako ez da. Badagoela aukera bat ekintzaile izatia. Ondo dago, adibidez, administrazioan lan egitea, oso ondo dago, edo enpresa baten, eta hilabetero soldata bat eruatia, baina beste aukera badagoela, bai, ekintzaile izatia, ezta? Eta hortarako ez da enpresa bat sortu behar. Askotan enpresen barruan badaudela proiektuak bakoitza bere ganatzeko eta izan daiela bere bizitzarako bere proiektua, ezta? Orduan animatu gaztiei, ez daki gazte asko da, zure lagunak usteot etorri diela, ez da hemendik asko ikusten, baina badagoela baita ere beste aukera bat ekintzaile izateko. Bai, Uxue, apunta hori, eta ikusiko dugu. Etorkizunean igual, hemendik 10 urte eta egiten dugunean berriz ere Gipuzkoan eginak, agian, Nik eskerrak Laspiurreko oraingo langilei, aurrean egon dien langilei, eta nola ez, gainera momentu honetan, gure enpresan aldaketak egiten ari gara, zuzendaritzan, aita eta osaba, pixkat retiratzeko merezi dabe, ezta? Eta, nik aprobetxatzen nahi nuke hemen, Bergarako jentia dago, eta, Laspiurreko ekipo guztiaren izenean bere bilei eskerrak ematia. Eskerrik asko zuei ere, eta txalo bero bat, gure protagonistentzat, mila esker, jarraitu horrela, gure etorkizunea, gure zuen eskutan dago. Eta dokumentalaren protagonistak ezagutu, eta entzun ondoren, Bergarako alkatesari orain bai Elena Leteri, eman nahi nioke hitza. Elena, nahi dezunean, zurea da hitza, mesedez. Hortxe zaude, etzintudan ikusten barkatu. Arratsaldeon, Elena. Kaixo, barkatu, Bueno, nik gauza gutxi daukat esateko, alde batetik denei, aldundiari, eskerrak emotia gure herrian alako errekonozimentu txiki bat itxia, eta gure enpresa jendiari ere errekonozimentu hori konpartitzia eta nabarmentzia, mai gainean ipintzia. Nik uste aipatu du, ideiak, lekua, eta pertsonak. Ideia, lekua eta pertsona da ekosistema. Eta gure ekosistema nik uste kulturala eta industriala dela, eta horrela jarraitzia komeni zaigula.
ekosistema kulturala esan dut, eta ez dakit uste du Xabierrek aipatu du, Miguel Altuna aipatu du, eta horrek asko laguntzen du gure bidean. Miguelek beti aipatzen du ezinbestekoa izan dela industria eta Miguel Altunaren arteko lotura, harreman eta berrikuntza sartzeko grina hori hor egon dela, urtetan egon dela, eta holan jarraitzia espero duela berak eta guk noski. Eta sistema edo ekosistema kultural horretaz gain, ekosistema industriala hemen egon da, urtetan egon da, eduki dugu adibide desberdinak eta gaur hemen dauzkaguna die gainera urte askotako enpresak, mantentzen diera bergararekin lotura sendua daukatelako, eta sinisten dute hemen garatzia komeni dela eta bere apustua hori da. Momentu honetan, nik uste Bergara betidanik izan du kokapen berezi bat, estrategikoki bere baloria izan du eta urtean zehar horrela ikusi du, urtean edo mendian zehar horrela ikusi du, eta nik somatzen dut, aipatu duzu zuek behin baino gehiagotan, ez instituzioak, hemen gare batzutan urruti eta beste batzutan gertuago, baina instituzioen ikuspuntutik momentu honetan somatzen dugu Bergaran zuen enpresak hemen darela eta handitzeko, aurrera juteko nahi garbi batekin. Esango nuke kokapena horretarako laguntzen dabela, gure kokapena, Bergararen kokapena, baska hori hemen dago, hemen garatzen da, hori, eta deskargako rotonda bukatzearena ere balore berezi bat emango duela Bergarara espero dut, eta holan jarraitzia. Nire aldetik ezer gehiago, rekonozimentu horren nire laguntza, etzikimendua ere erakusten dut momentu honetan, eskerrik asko denei, eta zuei ere. Mila esker, Elena. Txalo bero bat, Elena Alete Bergarako alkatesa. Eta topaketa, bidaiaren parada honi amaiera emateko, Ainhoa Aizpuru ekonomia sustapena, landa ingurunea eta lurralde oreka diputatuak hitz batzuek esango ditu. Txalo bero bat, Ainhoa Aizpuru. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zuei ere. Bueno, hemen erdian jartzeko esan diate, bestela ez dela ondo ikusten. Nik uste dut, aipatu da, gaur Gipuzkoan eginak 6. alea izan da. Eta nik aitortuko dizuet geroz eta gustorago ikusten ditutela saio hauek. Gaina Bergaran bagenituen oso adibide onak, eta nik neuk apustu egin nuen Bergaran izateko, ez, 6. hau. Eta horratzean bada talde bat hau dana prestatzen ibiltzen dana, eta talde horri ere eskerrak emango nioke, ze askotan ahaztu egiten zaigu, protagonistak hemen daude, baina atzean ere jendea izaten da, eta beraiei ere eskerrak. Normalean nik uste dut, Gipuzkoan eginakeko saio hauetan, helburua bikoitza zen, bi helburu genitun. Alde batetik esaten dugu beti, gure lurraldeko sustrai industrialak abia puntu bezala hartuta, beti etorkizunera begiratu, eta gure industriak dituen desafio nagusi horei azterketa bat egin, hausnarketa bat egin, eta etorkizunera begira gaurtik, pixkat abia puntu bezala hartuta, hausnarketa hori egitea zen helburuetako bat. Bigarren helburua, eta nik uste areta garrantzitsua, hainbat eta hainbat pertsonen lana eta ibilbideari errekonozimentu bat egitea. Urte gogorretan ere lan izugarria egin dute, enpresak eta aurrera ateraz eta gure ekonomia sendotuz, eta nik uste ekintzaileak izan diran pertsonak direla, asko ditugu Gipuzkoan, errekonozitzeko eta eskertzeko asko daukagu, eta nik uste egunero beraien onena eman eta enpresak aurrera ateratzen dituztenean, nik uste bai gure herria, gure eskualdea, eta batez ere gure lurraldea Gipuzkoa bizitzeko leku hobe bat egiten dutela. Eta nik uste gaur ikusi ditugun esperientziak, aitorpenak ikusita, benetan garbi daukagula, ez? Errekonozimentu hori testigantzatan entzun da,
batzutan kanpotik esan behar digutela, eta itxura edo imagena ez dela ona, nik uste dut baietz, jakin beharra daukagula gauzak nondik datozen, askotan esaten da, gaztek ez dakigula, gauzak nondik datozen, eta ez baldin badakigu, askotan kostatu egiten da jakitea errekonozitzea, ez? Nik uste dut hori egin behar dela, rekonozimentu hori egin behar zaie, egindako lan guztiagatik, eta eskerrak eman. Beraz, nik uste dut, Uxue zu ere berritzaile izan zara, hau sartu egin zera, hau egin dezu. Beraz, Uxue, Jone, Miguel, Javier, Imanol eta Xavier, zorionak eta eskerrak egunero egiten duzuen horregatik, eta batez ere aurrera begira daukazuen konpromiso hori ere adierazten dezuelako. Eta nik normalen Gipuzkoan eginetan saio hauetara entzutera etortzen naiz. Testimonio horietatik, guztietatik ikasi eta gero gure eguneroko horietan pixkat aplikatzeko, ez? Baina zuen testigantzak entzun da gero, pixkat bi ideia azpimarratuko nituzke. Alde batetik, nik uste dut baietz, aitortu dezakegula Gipuzkoa industriala dela. Nik uste gure ekonomiaren bizkarrezurra industriala da, eta horrek bermatzen du gure ongizatea. Jabik aipatu du, nik uste hobetzeko badaukagula eta batez ere etorkizuneko erronketan ongizate eredu hori, erronka bat izango dela guztiontzat, hobetzeko eta behar gehiago izango ditugulako etorkizunean, baina nik uste dut garbi esan dezakegula Gipuzkoa industriala dela. Debagoiena industriala da eta Bergara industriala da. Eta horrek sendotasun handi bat ematen digu lurralde bezala. Baina nik uste dut garbi esan behar dela baita, gaurko lehiakortasun honek ez digula bermatzen etorkizuneko lehiakortasuna. Beraz, gaur gure egunean gaur ikusi ditugu gure enpresak egiten ari diren apostuak, berrikuntzan, teknologian, horietan apostu garrantzitsua dira, eta nik uste dut guk ere erakundetatik beraien laguntzeko apostu hori garbi daukagula, ezinbestekoa da. Eta industria esaten degunean, industria da, gure betiko industria, baina baita etorkizuneko industria, sektore berri bat ere. Eta gaur, adibide gisa, adona aipatuko nuke, hor ere, gure industriaren ezagutza, gure makinatan, gure akzesoietan, gure elektronikan eta dagoen ezagutza hori, sistema berri batzuetara aplikatzen dugu, ez? Eta etorkizuneko sektore berri horietako bada, osasuna, biozientzia, zahartzaroa, benetako erronka badaukagu hor, eta gure industria, sektore berri bat bilakatzea hor ere, nik uste lehiakortasun, etorkizuneko lehiakortasun hortan, adibide on badaukagula, ez? Eta bigarren ideia, nik uste, gizartea abiadura handi baten mobitzen ari da, eta nik uste horrek ere mundu mailan bezala hemen ere arrisku, desafio batzuk eskaintzen digula. Nik uste gure enpresak hortan prestatzen ari direla. Berrikuntza aipatu dut, berrikuntza teknologia, nazioartekotze esperientzia hori, Miguelek ere aipatu du, hortan ere ikasi dugu, pertsonak, nik uste horren garrantzia daukala, eta nik uste gaur bai bideoan eta bai testigantza horietan entzun dugun eta ikasi duguna da elkarlanaren beharra. Nik uste dut garbi gelditu dela eta gure enpresak eta gure pertsonak elkarlan hori berabat barneratuta daukagula, ez? Eta Bergaran gaude, Debagoienan gaude, eta nik uste kooperatibak aipatu dira, eta nik uste hori ere aipatzekoa dela, ez? Guk uste Gipuzkoan horregatik izango gera baita desberdinak, Miguel, zuk lehen esan duzu, diskat desberdina bada garela Gipuzkoarrak, eta hori ere nik uste lanean, beharrian ere barneratuta daukagun gauza badala, ez? Elkarlan hori. Eta nik uste erakundeok ere konpromiso bat azaltzen degula, ezin da beste erabatera izan, elkarlanerako konpromiso hori, eta denak lankidetzan aurrera egin beharreko apostu badala, ez? Eta pertsonak aipatu ditut, nik uste bukatzeko pertsonan balioa eta talentua azpimarrako nituzkela, eta batez ere Uxueri begira. Gazte konprometituak behar ditugu, Uxue, etorkizuna zuena da, eta nik uste gizarte bezala ere gazteok daukaten konpromiso hori, talentu hori, ezagutza hori, jarrera, ekintzaileak behar ditugu, aurrera begira ere. Nik uste herri bezala, eskualde bezala eta lurralde bezala,
Gipuzkoak behar ditula gazte hauek, eta nik uste dut, lehen aipatu dugun bezala, lehen beste batzuk egin zuten, eta aurrera begira etorkizunean beharko ditugu gure lurraldea bizitzeko leku hobe bat eraikitzeko, egin duten esfortzu hori, etorkizunean ere beharko ditugu, eta hori behar dugu, Gipuzkoa bizitzeko leku egoki bat eraikiko dituzten gazteak. Gauzatxo bat ahaztu zait esatea hasieran, gaur gure diputatu nagusia Markel Olano etortzekotan zen, azken momentuan sortu zaio gauza bat eta ezin izan du etorri, baina, nik uste, Aitzane Oiarbide eta ni neu bialdu gaitu ordezkari gisa, eta bere barkamena eskatzen dizuet, berak ezin izan dulako etorri. Beraz, nik uste hori, gure industria zaindu behar dugu, gure ekintzaileak, gure enpresariak zaindu behar ditugu, etorkizun hobea eskiniko ditugulako. Mila esker eta eskerrik asko etortzeagatik. Mila esker zuri, Ainhoa. Eskerrik asko. Eta jada, Bergaran egin dugun bidaiaren amaierara iritsi gara. Espero dugu gustora egon izana, eta bidaia honi esker gure industriaren iraganari eta etorkizunari buruz gehiago ikasi izana. Guipúzcoan eginak nos deja un mensaje de futuro y con ese buen sabor de boca quisiéramos invitarles a continuación a disfrutar de un pequeño cóctel. Mila esker gure bidai lagunak izateagatik eta Guipúzcoan eginak deitutako bidai honen urrengo geltokian ere elkar ikustea espero dugu. Mila esker eta laiztera arte eta txalo bero bat gure enpresarientzat. Eskerrik asko. Eta laster arte, mila esker.